Plaserra igual lehenengoa da. Ez duzu zergaitik maitatu behar bestea. Egiten duzu amodioa, baina ez duzu maitatu behar. Amodioa egiteko, Hobeagoa da, maite minuta basagoz. Zorionez, sexuak eta sexualitateak aspaldi utzi zioten tabu izateari gure gizartean, baina bada oraindik ere zeresanik franko gai honen bueltan. Eta hortxe daude galdera batzuk, adibidez nahiko aldan eskamutil hauek sexuaz jasotzen duten informazioa, edota ezagutzea dituzte arriskuak eta arrisku hauei aurre egiteko metodoak. Gaia, eman da dago beraz, gaurko hori da arrazoian, hauxe da maitasuna, sexua, zer da guzti hori. Eta, baztekit, nik galdera botako dut, hasteko hementxe neska jatorra badugu, Edurne eta zuretzako adibidez. Beharrezko alda zure ustez, lehen hementxe aipatu da bideoan, beharrezko alda zure ustez maite minduta egotea amodio egiteko, Edurne. Bueno, nik uste dut lehen abizi bi bereizgarri egin behar direla, ez? Gauza bat da amodio egin, da beste gauza bat oheratzea. Da, adibidez, asteburu batean ezagutu diren neska mutil bat edo, harremanaukekin badituzte, harremanau badituzte ez dutuzte hor amodio hori dagoenik, ez? Ez da novia moduan edo ez dakit. Besterik gabe beratuta, tekitxo, ez da? Bai. Eta horrekiko zer diote beste batzuek, hor? Edo, Joana, zuk zer diozu horri buruz? Berdina. Larrua jotzeko ez dela behar amodioa, gaina amodioa egiteko, bai. Zer, jo. Baina diezu bazagoz, zu nahi baduzu egin amodioa pertsona batekin maite duzula, amodioa egiteko amodioa, berda? Ni uste dut ere. Eze bestela ez dauka zentzuri. Bale, maitatzen duzun pertsona batekin, bai, baina larrua jotzeko ez? Orduan joaten zara estoema galdu baten gana. Joaten zara. Horretarako... Bana, mesedez, Bana, berotu Zuk badaukazu bikote bat, berarekin ateratzen bazagoz, maite duzu, eta berarekin larrua jotzen baduzu, zergaitik da, maite duzulako. Behar bat izan da plazerra gaiti, baina bestela da besteaz txantajeatu bezala. Da, timatu bezala, timatzen diozu. Baina gauza bat da, amodioa egin eta beste gauza bat da larrua jo. Eta larrua jotzeko ez duzu behar amodioa. Egia da politagoa dela maitatzen baduzu beste pertsona, baina da beharrezkoa. Plazerra lortzen duzu. Zergatik diozu timatzea dela biek ala nahi badute? Ez alda posible? Ja, baina adibidez batek, dago pareja bat, batek maite du, eta bestea bakarri nahi du berarekin larrua jo. Nire entzat hori da timo bat. Azken finean bestea ezaten dut, eta ni orain zer egiten dut. Berarekin nago ateratzen ni maite dut, baina bera niri zertarako maite dit. Jurgi bazuen zerbait esateko? Bai, zu joaten zara adibidez neska batekin eta bera bakarrik du zurekin larrua jo. Nire ustez da zikin bat. Horretarako baten zara emagaldu baten gana. Joaten zara emagaldu baten gana, eta nahitzen diozuta punto. A ber, txen bizket. Baina hori da larrua jo, eta ez duzu amodioa, ez da amodioa behar emagaldu batekin egiteko. Baina bikotea bazara, jo hori da timo barruraino. Baina zu bikote batekin bazaude, bikote batekin bazaude, nik uste dut berarekin jarratzen baduzu da, konfiantza osoa duzuelako bata bestaren gan. Baina pentsatzen alduzu konfiantza daukazula, baina behar bada bestea bakarria timoa, hori. Bakarri nahi duela zurekin ego, larrua jotzeko, musuak emateko, eta horrela, eta fardatzeko behar bada lagunekin. Orduan da un hambriento eta punto. Orduan ni uste dut maitasuna behar dela, bestela... Ez que bestela bakarri da larrua jo. Da? Ez dauka hori. A ber, botazuk. Ez que ez baduzu maitatzen da, zer egiten, osea, joku bat moduan. Ez duzu, ez baduzu maitatzen ez duzu zer sentitzen. Plazerra. Baina maitatzen baduzu gauza gehiago. Bali da politagoa amodiarekin egin, baina ez da beharrezkoa. Eta zuek zer uste duzue, norbait emagalduen gana doanean, zer pentsatzen duzue, ez diela plazerra ematen amodiorik gabe egiten dutelako? Bai, baina maitasunari gabe. Plazerra lortzeko egiten baduzu, alkilatu mutil bat edo neska bat, eta orduan, bera... Baina, horrega, ez atera bikote batekin horretarako? Hori bai dela mutil. Hori da. Ez que horregaitik ez daite, ez que ni ez nago hori esaten, ni esaten nago egin aldela amodioa. Amodioa bestea maitatzen baduzu. Eta larrua jo,
bestea ez baduzu maite. Orduan, bestea ez baduzu maitatzen joaten zara emagaldu baten gana, eta ez zaude egiten hori zure bikotearekin. Bikotearekin hori normalan ez da egiten, eta zu bikotearekin bazaude bada maitatzen duzulako. A ber, Lino, zu bazan ez zerbait esateko. Bai. Askotan plaserra lortzeko egiten da, amodiorik gabe. Zu engainatzea berarekin amodioa egitea bakarrik plaserra lortzeko. Zure bikotea ados badago, edo akordio batera ailegatu bazara berarekin amodioa egiteko, ez duzu zergatik joan behar emagaldu baten gana. Borduan ez da bikote bat. Hori da. Azkenean, da bikote da, batzu jarri direla, ordaindu gabe ados hori egiteko. Orduan, erabiltzen duzu bikotea. Bi pertsona zer dira, bi pertsona bikote bat dira, ez? A ber, baina hemen bikote da zarizarete, bai, eta bikotea ez bikotea, baina bikoteak sortu horretik zuen adina, pentsatzen dut batzuek behar bada izango duzue, baina gehien txunok nik uste dut oraindik hortxe ibiliko zaretela, eta nork izaten du iniziatiba harreman horiek gazterakoan eta bikotea sortzerakoan adibidez.